Egia esan zientziak sortzen dit burmuinan erronka bat modukoa, eta hortaz gain nik uste zientziak dekon alor oso positibo bat dela akatsa baimenduta dagoela. Asko lagunduko luke ere bai estereotipoak apurtzea. Faltan botatzen dugu eta guk ikastetxean hori azpimarratzen dugu, emakume zientzialariak aldirela edo ereduak aldirela eskaini ikasleei, baina eguneroko bizitzan zientzia egiten duten emakumeenak. Eta adibidez nik txikitatik kuriositate handia eduki dut, matematiketan eta zenbakiekin eta gurasoek zentzu horretan asko lagundu naute, etxea sudokuak ekartzen zizkidate, nik eskatu gauza bat azaltzeko igual klasean emon ez genuena eta saiatzen ziren niri azaltzen. Baina ikastetxe honetan proiektua edo apostua handia egin dugu STEAM proiektuak garatzeko kultura zientifikoaren barruan eta nesken eta mutilen artean zientziarekiko interesa pizten nolabait. Egunero klaseko edukiak azaltzerakoan eta praktikak egiterakoan saiatu izan gara beti edo ni saiatu izan naz nire esperientzia kontatzen eta ikerkuntzako edo laborategiko mundua ere bai gelara ekartzen. LH-en 4. mailan oso irakasle on bat eduki nuen, eta egia da matematiketan aurreratua nengoela eta aspertzen nintzala klasean, ordu estretan, atsedenaldietan eta saltzen zizkidan gauzatxo estrak moduen nire behar hori asetzeko, nik behar nuelako erronka apurbetan handiagoa eta horren bidez asetzen zidan eta benetan, oraindik gogoan daukate etapa hori. Ondino lan egin behar da, izan ere ikusten da emakumeak heltzen ari direla goiko lanpostuetara eta kristalesko zapaiak edo esaten dena gero eta hurbilago daude. Niri egia esan, Euskal Herrian oso gustora nago, baina baekot txintxo txiki bat izango litzatekela, igual urte batez edo pare bat urtez atzerrira joatea enpresa handi batean lan egitera, adibidez Alemaniara Google enpresan lan egitera, hori pare bat urte. Ez nuke esango sentitzen dutenik gaitasun gitxiago daukatenik, baina egia da ikusten ari garela neskek gehiago exijitzen diotela haien buruari. Eta orduan adibidez emaitzen aurrean eta jokaera ezberdinak dira. Presioa, gehiago eskatzen diote haien buruari edo gehiago demostratu beharra dutelakoan edo. Eta nik uste egingo neukena izango litzatekeela ahalik eta hoberen saiatzea egiten nire lana, eta exigentzia edo emakumeak dekogun exigentzia horretara bueltatuz, demostratzen saiatzea bera baino hobeto edo berak egiten dauen bezala egin dezakedala lanpostu hori eroateko dinamika edo. Zientziako STEAM proiektuak egitearen aldekoak eta eskatuko nuke errespetatzea motivazio hori eta aukera ematea aurrera egiten, ideiekin, esperientzia barik, esperientziarekin, eta orduak ematea olako egitasmoak geletan egiteko. Hori uste dut oso importantea dela eta oso hasia ereiteko beharrezkoak olako proiektuak.